Eibarko antzerki jardunaldien 43. edizioa aurkeztu zuten astelenean. Otsaiaren 26tik apirilaren 2 bitartean egingo da urtengo edizioa eta 180.000 eurotik gorako aurrekontua izango du. Jardunaldiei hasiera ematen dien hitzaldi solasaldiaren ardura Lolita Flores aktore eta abeslariak hartuko du aurten. Lore Arakistain kazetari eibartarrak aurkeztuta hitzaldia Koliseo antzokian izango da otsaiaren 26an arratzaldeko 7etan eta sarrera doan izango da. Urrengo biegunetan otsaiaren 27 eta 28an Lolita Flores Koliseoko agertokira itzuliko da kasu honetan La Fuerza del Cariño lana antzesteko. 2020ko jardunaldiak aldaketa nabarmen batekin datoz, Juan Ortega ez baita izango antolakuntzaren burua. 40 urte luzetan jaialdia gidatu ondoren, Ortegak lekukoa eman dien Arruzko Zezen antzerki taldeko kidei. Merezitako omenaldia jasoko du jardunaldien sortzaileak. Txema se nos fue, Juan se nos ha ido, aunque más cerca afortunadamente. Siempre estará presente de una u otra manera en las jornadas, pero creo que el cambio significativo después de 43 años que las dos figuras fundamentales de la misma, una por circunstancias de la vida y otra por ciclos de la vida, ya no están. Quiero aprovechar para, allá donde esté Txema, darle las gracias y aquí donde estás, Juan, darte las gracias. 43. edizioak 22 funtzio eskainiko ditu. 20 antzezpen, kale antzerki bat eta Lolita Floresek emango duen hitzaldi solasaldia. Imanol Arias, Adriana Ozores eta Luis Piedraita besteak beste igoko dira Eibarko agertokietara. Uste dute zarrena edo veteranoena izango dela, edo veteranoetako bentsat Euskal Herrian, Eibarko antzerki topaketa hauek, 43 urte errez esaten da, berehala esaten da, baino urte askotako lana da eta urte askotako alegina da. Olako iraunkortasuna eta olako ambizioa edukitzea beti da txalotu beharreko gauza bat. Are gehiago, momentu enten dana momentukoa danean, memoria galtzen ari geranean, edukitzea, kemen hori urtero aurrera egiteko oso gauza txalogarria irutzen zait. Azkenerako gaur egun, hainbeste herribindikatzen dala, aldarrikatzen dala komunidadiaren kontzeptua, nik uste dut antzerki jardunaldi hauek badutela komunidade bat atzetik, eta aurrian bebai hemen Erika eta Richard esoine, zera buru jarri diran honetan. Sarreren aldez aurreko salmenta, otsaiaren 1, 2 eta 3 egingo da Koliseo antzokian, goizeko 10etatik ordubietara eta Kutxabanken bidez otsaiaren 1etik aurrera. Koliseon, astelen eta ostiraletan, arratzaldeko 5:30-7 eta funtzioen hasieraren baino ordubete lehenago erosial izango dira ere. Deskontuak egongo dira Koliseoaren laguna txartela dutenentzat.